Aitor Altunaren harrika da. Kaixo, Aitor. Kaixo, kariños. Zer moduz? Hemen txea, erdi... Erdi ba, jimpe... Epa! Aze festa! Aze festa. Bueno, zemuz. Ondo. Ondo. Hemen festan. Kriston festan. Hemen. Drogatzen. Topatxo bat ingo deu. Venga, ba, topa. Venga, upagu. El que no apoya no folla. Auta gero. Ba, zamolde hori, madre mi. Asmatu zundak, eh? Ez duenak apoiatzen, ez du larroa jotzen. Bueno, eta bigarren parte da duka, eh? Eskerrik asko itzulpena batik, eta. Bai, oia. Bueno, bueno. Bai, Mina eta plazerra, plazerra eta mina. Gai sako, ezin sakonago bat. Buah. Bah. Zuk asko akizu hortaz berez, Aitor. Kriston pila. Aitor bakizu. Kriston pila. Orduan, gaur nator, hausnarketa txikitxo batekin, xumea baina sakona. Hemen galdera randometan galetu bezu ez, argia piztuta edo itzalita. Eta zuen, isilik, koletiaren zai. Eta bat ematek esan arte, baina, bueno, edo zer izan daiteke, ose izan, bueno, bizitzako gauzak ez, irakurri, talikoan. Karo, baina lehenago burura ator, zer ator burura baina lehenago? Sexua. Sexua. Sexua remanak. Topa egin dugunan ere? Sexua. Bai, sexua remanak. Ez, eta bat ematek esan arte ez, bueno, edo zer, argapiztu ditzalita edo zer, ez, ba, atorkigu burura. Sexu harremanak edo. Gero itzen dugu plazerraz. Eta hitz egiten dugu plazerraz, eta zer kematen zuen bizitza honetan plazerra? Eta zuen buruko nera betxo salidoa, aida pentsatzen, sexua. Baina esan behar dezue irakurtzea, kirola egitea, kirola eginda gero dutxatzea, dutxatzea, oroar, bueno, ba, jendeak olako gozak esate ditu, baina hor gabiltza, ez? Ez da gatzen oso zuzena esatea, ba, sexu harremana dela lehenengo gauza etortzea izuna burura. Eta sexu harremanak esan da, lehenengo gauza atorkiguna burura da, sexu praktikak, eta zehazki, sexu praktika batzuk. Bai, ados gaue? Bai, ados gaue. Bai, beti. Karon, ze gertatze guenekin gorputza gatze gura bigarren plano batean. Eta gorputza ezin da gelditu bigarren plano batean. Ze gorputza zer da, gorputza festa. Festa. Festa kontrola ezin bat. Festa kontrola gaitz bat. Zuk ezin dezu zure gorputza kontrolatu, oza, bai, mugimendu kaltuzu kontrolatu, baina gorputza bere hortan. Ez, gibela. Hortxe dago gibela. Bere gibela. Bai. Bale, zein da kontua, gorputza dala, plazerrerako iturri amai ezin bat, baina gorputza da ere minerako iturri amai ezin bat. Plazerra dagoen lekuan, hau polemiko izan barra da, baina bueno, ez hain beste ez. Bueno, jendea zuk bihatzen du plazerea, oza, minean plazera ere bai. Lotuta hau ez, da... Esaten da. Txamponaren beste aldea. Bueno, hemen gaude, arraro xamarra ida galitzen sarrera, baina bueno, tira, aurrea! Eta bali magaitzieten plazerraz, minaz, argi itzalita, piztu, eta noseka, atuzkigu seksu praktikak, baina gorputza baduka gauza bat dala, amai ezina, da kontrola ezina, da plazerreko iturri amai gabe bat, eta mina ere badauka, eta oidea eskuko azkazalak. Jate dituzu eskuko azkazalak. Ah, hori da zure plazer gustukoena. Nik ez. Da oso kuriosoa. Bai. Zuk bai? Nik jaten ditut dutxan. Gero deneako dago ez, jendea. Zuk jaten ditut bai, baina dutxan, bueno. Ni etortzen, oza, ez nik lehen jaten nituen, eta orain nik ero iasko, ertzak. Dutxatzen daizeagia. Dutxatzen daizeagia, begira nola uzka. Jaten nituen lehen, ertzetako azaltxoak, eta hori atera, eta boa, kaka horren oso fana. Eta orain ari nahi zazkaletara etortzen, ez dut gomendatzen, baina tokatzen da. Oza, zazkala jatera. Zu daukazu ondo ez jateko. Saiatu nintzen tikitan ikusten olako jendean inguruan ogen egiten, entxeatu nintzen eta enuen, enintzen lotu. Guai bakrik jaten ditut zinez luzeegiak badira eta usukak inazten utez dut bate pazientziaik azazkan luzeekin, beraz jaten baitut da mozteko funtzio neutroaren zat.
Banek ezin da kontrolatu. Jan esaten dugunean ez du esaten tragatu, ez? Hor ez da bai da dago. Zukalituzu jan, kozkatu, iritsi kozkatzea eta esan, bale, nio hain nago hemen, azkazal badakatagoan, zeingo eta azkazal horrekin alezu edo bota, disimuloan, edo alezu kozkatu eta tragatu. Bueno, deneako jendea dago. Ni, buf, eske, bai. Ni oso persona... Berezia. Gosetia naiz. Bueno, zortzabe zure txean, ez? Bueno, zauden lekuan. Zure buruan, begiak, pum, bapatean eskua. Super eskura behatzak. Behatzak, ahoa, klash, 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 kentzen dezu ez. Tabago puntu bat, satezula jarraitzen badet kentzen, min hartuko ez. Igual odoletan jarriko naiz. Igual gehiagi ez dutuko eta azkazalan iskina hoi, baina latare itezu. Zena. Krash. Nazka baino ez zain beste, eh? Enei plazera bat da. Joe, plazera, ez keda gauza bat. Bai. Enei, nixartu naiz, eh? Karo, karo, da gauza, gaina. Kentzen ez du badakizu minengo izulez, baina latare jarraitzezu horta. Ah, iritsi zea, ez? Gauzatzu, jote, daina gatazkazal zati bat agoan, behatza odoletan igual, plazera, bale, baina miskizena milisegundo bat. Ba, ze milisegundo, eh? Ba. Ta gero esatezu, ba, ondoko behatzea noa, eta klask, eta ez da bukatzen. Ta, rollo, azazkalaren ertza, ja sartzen dena azalean, eta jaten duzu, aterako dut azaletik, eta azten zara, betik gora bezala, bai. Nik hori pila batit, buah. Ze gero gaina, azkazalak jateitugun jendea iruditzen dugu superelegante egiten dugu, hola jarrita. Ez. Baina gero bukatze dugu, hola jarrita, eskua estaldeaka, gaizki, esatezula, ja, basta, nahikoa da. Bai. Ba, usan adibide praktiko bat, gorputza, plazerra eta mina. Eta lehen esan duguna, ez? Osa, gorputzak eramaten zaitu plazer hori bain eta berriz spezializatera, ze azkazalak hazi egiten dira. Karo, da, infinitua. Pazientzia baldin baduzu, zautzen ditut batzuk, hori ere itxoiten ez dutenak. Ez, janda. Uf, azazkala gerozta txipiago, bai, inguruko azala. Nik ez dizkizu eta erakutsiko nire azkazalak, baina azkazalak, behatxik, hankeko behatxikiko azkazalo ire bezala, batzutan badala beste batzutan ez. Esatuzu, jo, hemen azkazalau, pos hola azkatu. Zezin eta guantatu, bai, da gauzat inkonstienta zaudela horta klesik. Oso erretxe, oso eskura. Eskura, bai, osea. Eskura hau ez dinda. Eskuan, de hecho. Bueno, orduan gorputza da, plazerriturri infinitu bat. Esan dugu, azkazala jatea, ba, jende bat inazka mateio, beste bat guztiz kontrakoa. Baina egia da, orokorrean onartua dagoela, ez? Ordu mono da, praktika bat, bastante kanonikoa edo esan dezakegu. Baina, karo, ze gertatzen da, badagoela jende bat, eskuko atze zaspertuta, edo, bueno, beste abentura batzuen bila, ez dauzkanak agian erreztago egingo du, baina hankeko behatzetako azkazala jaten dituna. Eta da gauza bat, existitzen dana, pasatzen dana. Bai, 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 bai. Norbaitek aitortu dizu? Bueno, ni zerrenda badaukat. Zerrenda badaukat. Lagun bate. Iritsi egin behatzara. Ez da inzaia. Ez, nire da iziristen ni de palo. Bueno. Morfologia eta depende. A ber, azaldu. Zure hanken, beti egiten, bai, dantzariak denak malguak, nik ditut usteot Ipar Euskal Herriko hanka itxienak. Eta orduan, ba, egin behar den mugimendu, belauna jautsi eta zangoa igaiteko, pixka bat gerlan eretzate. Ba, nik esan honuken ez dela munduko pertsona izurruntako bat. Eta iristen naiz oso sobran. Dik uste iristen garela. Esango dut ez dela inoiz janankeko azkazalik, ez dut esango. Janditutenik ere ez. Baina iristen zara. Iritsi nahi. Bai. Probatu duzu. Denetara, behatzen denetara. Bai. Txikikoa gaina berezik ez, txikikoa... Urrutiago dago, eh? Baina aliberan kanporago bezala, eh? Eta azazkalak gora begira edo azpira begira nola duzu zangoa? Nola? Azazkalak gora begira. Bai. Ez dituzu, mazdakit. Bai, gora begira azazkalak. Bai. Osa, hanka horrela. Oida. Eta hanka horrela. Oida, hanka horrela. Aizte guatzen bastante arraroa. Bai, ez? Bai. Nik egiten dut hanketako behatzetan krak. Ai! Oso plazenteroa. Tira. Ez klak. Beraka, pong, kong. Honekin horrela bezala eskuan. Klank egite ez. Bai. Bueno, igual bukatuko. Ez que nola dan gorputza, eh? Boa, zer da, eh? Plazerra. Ba, bueno, hemendikan.
Betenetik, ofizialki. Hankeko behatztako azkazela jaten dituztenei, besarkada bat, mutxu bat, zuek zate egitan berezkoak eta naturalak, animo zuenean, onenak. Hemen gaude. Edo zer gauza, hemen gaude. Hori, onenak. Etorri, nahi bauzue, demostrazio bat egiten. Elkarrezketatuko dugu pertsona bat. Osondo, bueno, ba, honekin, honaino. Hauxe zan ere, bai. Eskerrik asko, Aitor. Hauxe zan zuen.